Crowdfundinga ulertzen dut modu batean non pertsona batek partikularki edo enpresa txiki batek proiektu bat aurrera atera nahi duenean bilatzen duen modua jendearekiko finantzaketa bilatzen azkenean diru falta dutelako eta beraien proiektuak aurrera ateratzeko jendearen solidaritatea ere behar dutelako eta eskaera hori da ulertzen duena. Nik uste badagoela oso argi Sopelanan dagoen surfista baten kasua. Ez dakit asko, ez dut askorik ulertzen surfaren munduan, baina badakit oso ona dela surfaren munduan, oso posizio onak izaten dituela normalean probetan eta lesioak medio izan direla eta bere patrozinadoreak edo kanpoan utzi dute finantzazio moduan eman behar duten munduko bira egiteko bidaiak eta berak hasi zuen crowdfunding kanpaina bat eta noski atera du medioak bira hori egiteko eta gainera badakit oso posizio onak izan dituela eta oso kontento dagoela. Bizkaia sekulako aukerak ematen dizkigu eta modu horretan argi daukat asko gustatuko litzaidakela proiektu batek, aurrera pauso indar berritu batek ematea gure hizkuntzari, euskarari, nik uste kriston balore politekin hasitzen garela, jaiotzen garela eta pertsonalduak egiten garela eta nik uste hori dela bizkaitarroi edo euskaldunei diferentea edo espezialak egiten gaituenak eta asko maitemindu eta asko zendu behar duguna.